Nork esan zuen ostiralak aspergarriak direla? Mondragon Unibertsitatean uste dugu ez. Enpresagintzako ikasle talde batek programa berezi bat sortu du ostiraletarako. No More Boring Fridays. Hasteko Josu Bergararen kontzertua. Oñatira etorri gara eta ez dut uste aspertuko garenik. Hasiera baten ikasbiderako kontzertutxo bat nahi benuen, eta azkenen barrutik proposamena heldu da. Ez kontzertu baizik eta ekitaldi saio bat izateko. Nik uste hasiera baten helburua jarri dula gutxienez 2 hilabetetik behin, baina ekintza proposamenak eta baliabide baldin badare, hilabetero nik uste din daik. Kulturakin lotuta ongo behala. Lehen gendiltzan izketan ondongo zala urrengoako monologo bat, olako bat egita. Lehen ekitaldian Josu Bergara abeslari eta musikagile euskalduna izan da zuzenean. Nora zoaz da bere diskoaren izenburua eta munduko 11 herrialdetara heldu da CD Cruisinari esker. Guk CD Cruisina zerren galdetu diogu. Izen da, azkenian saiatu garela herriko lagunen bitartez, zedia eruten munduko ez dakizen bat herrialdetara. Indabena da, disko hartu eta eruen, eta atara argazkiak eta hango batei erregalau. Eta gero ez dara liburu etegietan edo parketan itxe. Eta kontua da noraino heltzen den, eta deko 25 herrialdetako argazkia. Adibidez Argentina, Txina, Japon, bai Oman, Yemen, Dubai, Estatu Batuak. Ekimena ez da Oñatin bakarrik egingo. Irungo kampusean ere Mugiadi izena duen ikasle talde bat sortu dute eta Irungo herriaren parte hartzarekin batera ekintza ugari antolatu dituzte. Generar esa vida universitaria y luego hacer también hacia el exterior, o sea, implicar a la gente de Bidasoa. Están dando clases de chino, pues gracias a Mugiadi, el club de bolsa, también se ha formado un club de bolsa. El cineforo, tipas de póker. Nosotros lo que queremos es que los alumnos vengan y nos propongan cosas y que ellos participen en llevar a cabo esa idea. Gazteek badituzte interesak eta horiek lortzeko mugitzen hasi dira. Eskoriatzako kampusean ere ikasle eta irakasle talde batek antolatutako kontzertuak izan genituen duela gutxi. Nik uste eta helburu nagusiena dela unibertsitatea irikitzea, ez? Eta kanpoko jendea sartu eta parte hartu alizatea, eta gero ikasle bai. Apurubet ezberdina, guztunbrotak apurubet gaztetxe eta baina egizateko oso gustara gara. Ekimen ezberdina eta politxa.